Hori acontecimiento bat esan zan. Naranjito, ez? Bai, apurbet, bienvenido Mr. Marshall bat esan zan. Mundial bat esan zan niku, momentu batzutan esperpentiko. Gabonetako loteria kantatzen duten umeak, egin zuten zozketa, derrepente bombo bat ataskatu zen, bola bat galdu zen, Kubaiteko jeke bat Valladolid zen Frantziaren kontra bajatu zen azelaira, esaten erretiratzen. Bueno, momentu batzuk okin zuen niku barregarriak. Mundialak, Iñaki Beraste. Ongi etorri, mundialak saiora, atal ezberdinetan, gizonezkoen munduko futbol txapelketaren, historiak eta protagonistak errepasatzen ari gara, eta saio honetan, 1974 eta 1990 artean jokatutako 5 munduko futbol txapelketak izango ditugu hizketagai. Horretarako bi lagun gonbidatu ditugu, batetik Jose Manuel Etxeberria, Osasunako jokalarioi eta mitoa. Jose Manuel, kaixo? Kaixo. Eta bestetik Juan Carlos Latxaga kazetaria daukagu. Kaixo, Juan Carlos? Kaixo. Ez dakit, oroitzapen orokorretatik hasi nahiko nuke, eta munduko futbol txapelketari buruz hitz egiten ari garenez. Ez dakit, Jose Manuel, horrela gogoan duzu munduko txapelketarekin loturiko, ez dakit, anekdotaren bat, edo zure momenturen bat, uneren bat, irudiren bat? Bai, nik oroimena zarranatuko daukat, ez zit, 14 urte hola izango nituen, eta finala Inglaterran jokatu zutenen, Inglaterra Alemanin kontra, eta izan duzen azkeneko momentutan, berdin zegoen partidua, eta, bueno, gol bat eman ziten Inglaterrari. Gol fantasma, ez? Bai, gol fantasma, eta etzen sartu, eta oso garbi ikusten zen, ja bar etzen ordu, bueno, nik uste kanpo bertan oso garbi ikusten zela, eta, bueno, gola mantzuten, eta hori betiko gelitu zean, hori, oroimena hori, partidu oztoko, eta zarranatako hori. Nola ikusi zen nuenzuk, munduko txapelketa hori, nola jarraitu zen, pixka bat irratitik, telebistatik, edo? Bai, ordu nik uste telebistan hasierak zidan, eta beltz eta zurien ikusi niretzen kolorigan, eta oroitzen naiz, beti hori oroimena hori daukat, eta oso lemiziko oroimenatako hori da mundialetakoa. Jokalari zinenen ere mundial batzu jokatu ziren, ja Osasunan zeudenean, kaso asko egiten zenien mundialei edo nahikoa zenuen zuk etxekoarekin? Bueno, generalmente oporretan izaten zen mundialak eta gustora ikusten dituen gustera. Bai. Juan Carlos, zure kasuan zuke mundial batzuk lanean, lan egin duzu mundial batzuetan, batzuk erredakziotik, Bilbotik edo Euskal Herritik, eta besteren bat, bertan, ez? In situ esaten dena. Ze oroitzapen duzu, ez? Ez dakit lanetik kanpoko kontetaz ari garen, edo? Ba, nire Jose Manuel antzera, ez? Niretzako oroitzapena, lehenagoko oroitzapena mundialekoa zen Inglaterrako mundiala, nire lehenagoko mundiala konsiente nahiela, ez? Eta nire lehenagoko kromo kolekzioa, eta horrek gauza guztiak. Eta gogoratzen dut hori, final hori, golaren finala, eta final ostean Inglaterrako jokalariak buelta ematen, Nobby Stiles jokalari benetan berezia zena, esku baten kopa eta bestean aginakin buelta ematen. Eta gero baita ere, ja konsienteagoa esan da eta futbolak ia ikusten, urrengoko mundiala. Mexikoko 70ko Mexikoko mundiala niretzako historiako mundialiko berena, esan zena. Behintzat nire ustez, Hango Brasil talde lakorik ez dut uste errepikatuko denik inoiz. Pelé, Gerson, Tostao, Jairzinho. Asko esaten dute hori dela inoizko Brasileko nena, ez? Bai, niretzako dudarik gabe. Eta Italianen kontra jokatu zuten finala, benetan da, behin eta berriz ikusteko final bat. Eta horren aurretik egon zana, parkatu Jose Manuel, finalerdia Italia eta Alemanian artekoa, hori izan zen niretzako beste historiarako partida bat. Geritu zen, 3 amaitu zuen Italiak irabazten prorrogan, bai horraz izan Alemaniaren mitoa, ez? Azken minutura arte Alemanari ezintzazu itxi bizirik, azken minutuan bada ere, eure berpisten dira. Jose Manuel, esan nahi zen. Ez aipatu zu Pelé, eta nire oroitzen naiz, hori ikusi nula, zuzenean Pelé, eta orduan ja mitoa zen, eta gero handiago egin dute, bino hori oroitzen dut oso ongi. Eta guztiz ere oso berezia da gauza bat. Garai hartan ez zegoen telebistarik, apenas zegoen. Telebista bat zegoen, bai futbolik ezen ikusten asko, mundialak eta punto, bai. Nik ez dakit, zemat partida ikusi gendugun Pelerenak edo brasileña, ez dakit, dozena erdi asko jota, ez? Bai, mito hor gelditzen da, ez? Betirako. Amoten duzu zure bizitzako futbolista bat esan dela. Agian,
mitoa are eta gehiago bihurtzen da gutxi ikusi zenutelako hori da, bai. eta beti ikusi zenutelako onenean, ez? Eta mundialetan. Bai, ezkenin a Brasil, ikusi genuen mundialen eta punto, gehiago. 6-7 partido, gehiago ezin izan, bai, Bai, historiarako geratu da, norberaren bizitzarako geratu da. Hain justu, hirugarren atal honetan, mundialek saioaren hirugarren atal honetan, 1974 eta 1980 arteko txapelketak izango ditugu izketagai, alegia, urrezko edo Brasilen eta Horrei Peleren urrezko aroren urrengo aroa, ez? Non futbolak eta mundialak erregetza berria bilatzen zuten, ez? Horra aipatu behar da, zalantzari gabe, Franz Beckenbauer, bere Alemania, Johan Cruyff eta Herbereak ere bai, ez zuten ezer irabazi, baina naranja mekanikoa, futbol totala, garai haietako bi selekzio handi, ez? Batak irabazi zuen, besteak tamalez finala jokatu bai, baina etzin izan zuen munduko txapelketarik irabazi. Alemania, Juan Carlos, 72ko Eurokopa irabaztetik zetorren, eta izarrez beteriko selekzioa, ez? Beckenbauer noski bai, baina Müller, Torpedo Müller, Sepp Maier, eta, bueno, Muniken bi eta bat menderatu zuten Rinus Michelsek zuzendutako eta Cruyffek zelaitik idatzen zuen Holanda, ez? Oso nagusi finalean Holanda, baina zuk esaten zenuena, ez? Alemania, 11-11aren kontra, beti Alemaniak irabazten du, ez? Horre ziren bi selekzio, zirena espilua, bi klubaren espilua. Herbereak ziren Ajax, reforzatuta, eta Alemania zen Bayern reforzatuta. Eta Ajaxek eta Bayernek okin zuten Europako txapelketetan eta kriston kompetentzia alkarregaz, Ajaxek irabazi zuen 3 Kopa de Europa segidan, 2-3-4, 12-13, eta horrengoko 3 Bayernek irabazi zuen. Ajax zen talde kontrakultural bat, oso hippia. Oso, benetan, ikusten zuten taldea, tipo honen ondik urten da, melena batzuk, aizoren kamiseta hori orduan erraroa zen, franja gorri bategaz, eta hori, espiritu hori pasatu zuten selekziora. Selekzioarek holan jokatzen zuen, osea, esaten zana futbol total, ez? Ordurarte taldeak oso estatikoak edo ziren zelaian lerroak ondo finkatuta jokatzen zuten, eta Bayern eta Alemania olako taldea zen. Alemania txapeldunaren diferentziala zen Beckenbauer. Beckenbauerek papel bat oso innovadorea zen Beckenbauer. Defentsa erdian jokatzen zuen, defentsaren aurretik libero moduen, erdilari moduen, zen antolatzaile zutsua eta ganera golak ere egiten zuen. Osea, atzetik aurrera asko jokatzen zuen. Eta Holanda zen beste gauza bat, Cruyff, Rep, Neskens, ziren, jokatzen zuten, derrepente estremo agertzen zen alde batetik, laterala bestetik, zen anarkia organizatu bat, benetan espektakulo bat zen, ez? Eta, niri pena handia eman zidaten, ni Aiasekoa eta Herberetakoa nintzen, eta pena handia eman zidan... Beti esaten da txapelun ordez ez garela akordatzen, baina uste dut kasu honetan baietz. Bai, ganera hasi izan irebazten, 2. minuturako penalti bat, eta neskezek aurreratu zuen taldea, gero hor zeuden Breiner, Müller, Grabowski, gente bat, benetan esan zirena, lehen esan dugune, Brasil bere historiako berena esan bada, hori Alemania ere esango zen bere historiako berena. Eta Holanda gian ere, bai. Bai, da Holanda ere, bai. Jose Manuel, zuk Cruyff ezagutu zen, baina ja uste dut, noski, hor futbolista bezala bai, baina zuk Barça kontenatzaile bezala, beraren kontatokatu zitzaizun edo? Ez zidan tokatu, bera nik uste Barçan pugatuta berriz uste dut Holandara o Holanda gero jokatu zen, eta gero estatu bat. Eta gero nik uste denboraldi bat ondu zen Levanten, uste dut, ondu zela. Bai. Baita berriz, han etzun denbo askori pasatu, eta gero ja, 86-en hola nik uste hasi zela, Bartzelonako entrenatzaile bezala. Niri jokalari ez tokatu ez jokalari bezala eta ez entrenatzaile bezala. Ni Bartzelonan denboraldat tokatu zidan Udolatek eta gero Menotti, Cesar Menotti. Cruyff ez dautu, partio asko ikusen itun eta Juan Carlosek, esplikatu digu. Perfecta, bai. Egia da, nola bi referentzia hori zauten, taldeen modura Bayer eta Aias, eta gero kanpon movimentuk eta organizazioa oso desberdina zidan, oso
eta gero hori, Beckenbauer eta Cruyffek izan duzidan, oso onak izan duzidan, garrantzizu ondinan ikuste izan duzutela, zertigan, futbolean sartu zuten beste giro bat, beste organizazio bat, beste modu bat, futbolen jokatzeko modu bat sartu zuten. Beckenbauer etzen betiko libero izan du, beste... Libertade gehiago zuen liberoa zen, ez? Bene, da nik uste dut Herberak eta Ajaxek futbol aldatu zutela. Daude momento batzuk futbolaren historian, jokoa aldatu egiten dela. Barsak aldatu zen bezala gian, ez? Hori da. Holandak eta Ajaxek bardin egin zuten. Eta guzti niri nahi dut aipatu gauzetxuet mundialari hori buruz, hori mundiala baino hasi orduko egon zen historia bat benetan aipatzekoa dena. Txile eta Sobietar Batasuna jokatu behar zuten repeska bat, azken postua sartzeko, zailkatzeko mundialerako. Eta justu izan zen Pinocheten golpearen ostean. Eta partida jokatu zen, Soviet Batasuna jokatu zen lehenagoko partida, eta bueltara Sovietarak ez iran jun. Txile programatu zuen partido hori Estadio Nacionalen. Estadio Nacional esan zen kartxela eta tortura zentroa, eta Sovietarak esan zuten horre zutela jokatuko, ez zuten jokatu, ez ziren presentatu, eta FIFAk beti bezala, egin zuen ostrokuena, eta Txile sartu zen mundial hortara. 1978an, Menotiren Argentina, txapeldun, berriz ere Herberen kontra, Cruyff gabe, Cruyff jada etzegoen, hor beti aipatzen den gauza bada, Menotik ez zuela Maradona mundial horretara eraman. Gero Argentina mundiala irabazi zuen, baina 17 urteko Diego Armando Maradona etzen deialdian sartu. Dani pentsa dut hori Maradonak ez zola parkatu sekule Menotiri. Kendutzen aukera Peleren errekorra gainditzeko. Pelek debutatu zuen Sueziako mundialean 17 urtegaz, da txapeldun esan zen. Maradonaren asmoa hori zen ni pentsaren dut, eta hori etxon parkatu... Kontroversia handia egon zen, Argentina nordu hartan, horrekin. Argentina esan zen munduko txapelduna juvenila, Maradonaren lidertzakaz. Eta, bueno, Maradona ja bazen Argentinan, figura bat, jentea nahi zuen ikustea, Menotik esan zuen ez ez. Geho fidatu zen Kempesegaz. Eta Kempesek finalean bi gol egin zituen, Herbere irabazteko. Bai. Kempesekin zuk topo egin zenuen? Bai, Valentzian, ez da? Gainera, Valentzin jokatzen zuela, eta gero Herkulesen ere bai. Tokatu, han pasatu zituen nik ez denboraldi bat hobi, Herkulesen, eta bi tokitan tokatu zean arren kontra jokatzera Valentzin, eta... Nolako jokalaria zen? Akordatzen zara, Jose Manuel? Fizikoak izan oso altua, abiadura de ona zaukan, eta, gero golaiztzailea. Oso golaiztzailea. Mundial hori Argentinako ere okin zuen bere historiak, edo intrahistoriak. Argentinak pasatu zuen lehenako fasea, Peruri 6-0 irabazita. Argentina goleatu behar zuen pasateko. Ez zuen balio irabaztea bakarrik, goleatu behar zuen. Eta munduanak jakin zuen goleatuko zuela. Zergaitik ez dakit. Hori ez da sekula jakiten, ez? Hor badaude kondaira batzuk, mito batzuk. Eta Peru orduen ezen talde txar bat, talde neku polita zen Peruna. 6-0 galteko taldea ezen. Holan kontatzen dire futboleko historiak ere. 1982ko mundiala, Espainian jokatu zen, txapelketa hartan lehen aldiz, sistema aldaketa asko egon dira, historian zehar, baina txapelketa hartan lehen aldiz, 24 selekzioa azken fasean, 16 beharren, betiko sistema horrekin, finalerdiak berreskuratu ziren, kanporaketa bezala, eta penalti jaurtiketak lehen aldiz jokatu ziren. Italia txapeldun, eta seguru galdetzen badizuet Italiagatik, 82gatik, erantzungo diazue jokalari batekin, Paolo Rossi, ez? Ni ez. Ez? Egira. Carlos, zunorekin akordatzen zara. Gentile egin zion markaketa Maradonari Italia-Argentinan sarrian, hori pasako da futbolaren historiara. Beste duen etxen errepasaten datoak, 27 falta egin zion. Gaur egungo futbolean Gentile etxoen atako tarjetak, horria sartuko zen kartzelan, zuzenean. 27 falta berak bakarrik. Berak bakarrik, bai. Inoiz ez da pasatu, jokalari batek beste bateri 27 falta egitea. Hori aginduta gongo zen, ez? Bueno,
Bera Gentilek esaten zuen, bueno, futbola olakoa dela. Batzuk nahi gabeko. Bai, gero bitu, Gentile Samamesen jokatu zuen Juventusega UEFA-ko finalean. Bai. Eta bestea Paolo Rossi ere, bai, Jose Manuel. Paolo Rossi eta gero beste laterala bat defensa bat zen, famatua, ez nahi zorroitzen nahi. Bueno, Paolo Rossi ere izan du zen. Finalerdietan bi gol, Dino Sofatezaina, finalerdietan bi gol, finalean beste bat, gainera, bera ere bazetorren historia batetik, esatzetik, jokatu gabe, eta uste zigorrarekin egon zela aurrez, eta gero mundialerako ailegatu zen, eta Italiak irabazi, eta Italiak beti bezala irabazi zuen, kasi hautagai izan gabe, ez? Horrela gustatzen zaio Italiari irabaztea. Bai, esan mundial argia Italiarentzako, eta beste finalistarentzako ez, Alemaniak ere oso mundial kaskarra egin zuen, pasatu ziren fasetik trampa eginda Austriagaz. Austriak eta Alemania bat eta utzi irabazi zuen Austriari, biak pasatzeko. Mayerren Argelia utzi zuten kanpuen. Eta, bueno, ez zuten egin gauza handirik, bai, bueno, dira zuk esaten duzune. Osea, kompetizioan sartu ezkero, Italia eta Alemania badakizu fidagarria direna, ez? Hori, nok esaten zuen, futbola dela gauze bat Alemania jokatzen duena beste baten kontra. Eta beti Alemaniak. Beti ez, baina askotan bai. Ez dakit, Brasilari buruzera akordatzen zaret, 82ko Brasil, Santana entrenatzaile, Zico, Sokrates, gainditu zuen lehen fasea, baina gero etzen finalerdietara pasa, hain justu Italiaren atzetik zerkatu zelako. Bai, esan zen sistema oso arraro esan zen. Lehenlauko fasean ziren 6 multxo lau taldekoak, eta bigarrenean ziren beste multxo batzuk. 4 multxo 3 taldekoak. Bai, eta lehenengoa bakarrik finalerdietara, beraz, lau da Brasilek talde polita zeukan, bai, nik uste dut kompetitiba de falta zeukala. Atzean ez ziren bat ere sendoak, eta aurrean gauze politak egiten zuten, baineku vulnerableak ziren. Bai, joko aldetik oso joko polita izaten zen, eta esan zuena Sokrates, eta hori zauden hor oso Zico, Falcao. Bai, taldea oso polita zen. Ez haukan zer ikusirik aurreko Brasilegaz, bai, bueno, gari kertatu zain, taldean egon ziren bigarren fasean Argentina da Italiagaz, bueno, hor kompetitu bihar zan. Eta Brasilek ez zuen kompetitu. Zu, Juan Carlos, egineko reakziotik jarraitu zenuen pixka bat mundial hori, ja lanean, eta... Bai, eta Bilboko sedean. Bai, bueno, esan, joder, hori acontecimiento bat esan zan. Naranjito, ez? Bai, da apurbet, bienvenido Mr. Marshall, bat, esan zan. Kuwait etorriko zala, Kuwaiteko jekeak, eta bar, eta benetan esan zan, mundial bat esan zan neiku, momentu batzutan esperpentikoa. Azita sosketatik, bai. Ni akordaten egin sosketa, honek Gabonetako loteria kantatzen duten umeak, egin zuten sosketa, eta, bueno, de repente bombo bat ataskatu zen, bola bat galdu zen, apurtu, eta guni gogoratzen du Jose Maria García irratian, aurreratzen zer geratuko zen. Zaten zuen, bueno, orain aterako da Austria, da pun, ateratzen zen, da orain aterako ez da en serio, da pun. Da gero, bueno, gogoratzen dut inglesak Bilbon, eta gogoratzen dut Kuwaiteko jeke bat Valladolizen Frantziaren kontra bajatu zen azelaira, esaten erretiratzen. Bueno, zan neku, momento batzuk okin zuen neku barregarriak. Espainia berak egin zuen, ridikulo espasunekin neiku urre ibilizan. Ezinan ibilizen, Espainia... Euskal jokalari asko, gainera, Arconada, Perico, Alesanko, Satrustegi, Zamora, López Ugarte, Realat Atletik. Ez que Reala zen orduen ligako txapelduna. Laurogiko amarkadako hasierako txapelduna. Azkeneko liga biak berak irabazi zuen. Uste dute, Juan Carlos esan duen moduan, egineko redakziotik ikusiko zuela gehien txuena. Jose Manuel, zu oporretan, eta partidaren bat bai, ez da? Bertatik bertara. Hori, Maradona lehenbiziko aldiz ikusten, nola? Argentinakin, Alicanten. Martínez Valero. Rico Pérez. Rico Pérez. Herkulesen zelaian. Bai. Aurrekoa nik uste zela Las Viñas, ez ditu. Las Viñas zarra bazen. Zarra, bai, digan, han jugatu izan dut. Hori, bai, Rico Pérezen. Eta hori izan naiz lehenbiziko aldia zela Maradona ikusten. Ze beste hori itzapen duzuela Eurogetariko mundian hartaz? Nik uste gero, hori izan naiz, urteazta zego txapelketastan etzen partiu bat Hungriako etzen zaztu, Salvador, 10 gola dola. Bai. Nik uste, nik uste goleadarik handiena, txapelketarretan. Esan zen, Ertamerikako talde bateri. Ez da egite Salvador. Salvador izan zen, nik uste. Mágico González zen. Bai, Mágico González, gero Kadizen jokatutako jokalaria. Salvador. Eta azkeneko bi mundialak 86 eta 90. 1986 eta 1990ko
mundialak. 86koa, Mexikon jokatu zen, eta ez bairik gabe, Armando Maradona izan zen figura horre ez dago dudarik, 78ko mundialetik kanpo geratu zen, menotik etzuelako deitu, 82ko mundialean Argentinak etzuen bigarren fasea gainditu, eta 86an berriz ere Argentina txapeldun, Napolin, ja Maradona, errege zen, eta munduko errege lehen aldiz ere 86an. Bai, da esaten dute bere momentu horik egokiena esan zela mundial hori. Eta esan zen, Argentinako futbolaren historia edo intrahistorian, pizkat, segiten duena hori diskurtso hori edo dinamika hori mantentzen, ez? Menotik irazi zuen mundial bat, eskola batek irazi zuen mundial bat, eta gero Bilardok, beste eskola bat, orduen eurentzako horre gauzak oso garrantzizkoak dira, eta Argentinak orduen, Maradonaren gol famatu barik Inglaterrari sartun zionak, eta Maradonaren momentoriko biena esan zen bere historia, bere karrera osoan. Gero, baldan hori orduen, Bereziki bi golo haiengatik, ez? Gogoratzen dugu mundial hura, ez? La mano de Dios esaten dena, eta gero Messi egin zuenaren antzeko, baina claro, mundial batean, ez? Jokalari edo talde erdia arregateatu zuena, atezaina barne, ez? Bai. Negro Enrique, komontzon baloia zelei erdian. Negro Enrique, asistentzia. Negro berdi zaten da, ez badu zertzin, montzaten pasigaz, ez badu zertzin gol hori. Víctor Hugo Moralesen narrazio hori ez betikoa, ratatata kantatzen duen hori, ez? Bai. Gogoan duzu adibidez gol hori, Jose Manuel? Bai. Hori ez du sekulan... Hori ja kolorean izango zen, ez? Bai, hombre, kolorea... Bai. Kolorea, Uste dut, 76koa izan zela, telebista eman zen lehen mundiala. Bai, eta hemen behintzat, Espainiako mundiala esan zen, kolorearen esplosioa. Gente guztia izan koloreko telebistak erosten, Espainiako mundialean. Bai. Finala, Azteca estadioan, Mexikon jokatzen ari zelako mundiala. Berriz ere, saioaren hasieran, atalaren hasieran, aipatu dugun Alemania federalaren kontra, ez? 3-2. Maradonak finalan agien ez zuen aurreko partiden tan bezalako maila eman, berezik, Matausek uste dut egin ziola ez Gentilerena, baina antzeko markaketa bat. Bai, eta guztire Argentina oso favoritoa zen, Alemaniak lortu zuen finala ekilibratzea, eta horreka hori egon zen azken momentura arte. Da hor beste gauze bat ere egon zen, ez dakit, evoluzioa edo. Niak horaten heliloko mundiala Mexikon egin zana, gente guztiak kejatu zen alturagaz eta futbolistak asko sufritu zuten alturagaz. Eta bigarren mundiala Mexikon egin zen, ez dakit, prestaketa fisikoa edo medikuntza eta bai, gitzia nabarmendu zen hori, bai. Beckenbauer zen Alemaniako hautatzailea, eta seguro ni Beckenbauerrek berak aginduko zion Matausi Maradona nola markatu. Jose Manuel, zuk Maradonaren kontra uste dut baietz, ez? Jokatu duzula. Nire tokatu zen hemen Bartzelonan bi demoraldi pasatu zizun ikuste, eta jokatu ginen partidu guziak, hain kontra, eta gainera horri bena honakin, zaztigan, nik uste lehenbiziko aldiz Sadarran jokatzen zuda. Nik uste behin irabazi zen dutela zure gol batekin, ez? Nire hori itza da hori, 85 minutotako 3 tauz irabazten eginan, itxean. Eta jokatzen duen Schuster, Maradona, talde oso, minoiz, kriston ambientea zegoen Iruñan talde, eta hori itzen naiz, hori 85 minutako hiru tauz irabazten, eta gero 4-2 gelditu ginen, Maradona sartu zen 2 golak penaltiz, niri espulsatu egin zidan arbitroak. Izan du nun honekin urrutiko txekin. Izan du nun, txoke bat. Eta biari espulsatu ginen, eta partidu hori 4-2, eta gero urrengo Sadarran jokatu ginen, 1-2 irabazi ginen, eta nik esaztu nun golorara, eta guretzat oso garrantzioa azten zertigan lehenengo divizioko permanentzia jokatzen eginan partidu hortan, eta hori izan ez, partidu hortan bukatu zen denboraldi hori Atletik txapelduna bezala. Denboraldi horretan izan. Nola zen Maradona hor berdegunean? Agian Barsan ez zen Napoliko Maradona edo Argentinako Maradona, ez segun maila berea, baina hala ere Maradona Bartzelonan ikusi duen bezala ez du gero ikusi. Ez zen fisikoki oso fina, eta, kriston agilidadez daukan, eta
Gero egin zen, ja bere, bueno, nik ez zeste piler, eta egituzun laun batzuk, gasi kuadrilla bat egituzun bere itxan, hoi launeko kuadrilla, eta, bueno, bere laun horik enten ikuste ez zitela ona hundik egin. Lehenbiziko urte hemen Barcelona tabla oso ongi ikusten, eta, bueno, ikusten txiki zela tabla, baina, bueno, nola buruz saltatzen zuen eta espektakulo bat zen, zen polbora. 86ko mundial hori, bi gol, Ingalaterraren kontra finalerdietan, Malbinetako gerra ere izan zen, eta uste dute Argentinarrek oso presente izan zutela, ez? Partida hartan gerra hura, ez da? Bai, hori argi zegoen, eurentzako... Estra motibatuta atera ziren legia. Bai. Bueno, ez zuten bihar gauzandirik, Bilardo bankilun egonda motibatuta ateratzeko, bai. Azkenik, 1980ko mundialaz, izegin nahiko nuke, 1980ko Italiako mundiala, aipatu behar dugu, eta 4 urte atzera bezala Alemania eta Argentina. Berriz ere finalean, kasu honetan, Beckenbaueren selekzioak mendeku hartzezan, ez? Erromako olimpikoan, Bremek sartutako gol batekin irabazi zuen Alemaniak finalura. Juan Carlos, uste dut, Italian egon zinela mundial guztiak kubritzen, finala ere ikusiko zen, noski? Bai, bertan egon ginen, bai. Mundial hori hasi izan sorpresa bategaz. Kamerunek irabazi zuen inaugurazioa Argentinari irabazi zion. Eta Kamerun esan zen mundial osoko sorpresa. Roger Milla eta esaten zuten 40 urte zaukala. Inok ezekien berak ere, zenbat urte zeukan. Bai, bueno. Aurrelari zen, ez? Aurrelaria, bai. Bueno, Enkono, Songo, bai. Ailega ziren final laurdenetara eta Inglaterrak kanporatu zuten. Tarte edo urte luzez izan zen, inoiz Afrikako selekzio bat aurrera nahi batu dena. Hori da. Da gero, Argentinak oso mundial kaskarra egin zuen. Galdu zuen inaugurazioa, lehenako fasea pasatu zuten partida bat irabazita bakarrik, gero irabazi zioten Brasileri bat eta huts, Kanitxearen gol bategaz, bai oso partido txarra, gogoratzen dut Turinen, Kriston Beroarekin, eta irabazi zuten Maradonan jokaldi bat, eta Kanitxeak sartu zuen gola. Eta gero beste bai final laurdenak eta bai final erdiak pasatu zuten penaltietan. Final erdia pasatu zen Italia kanporatu zuten Napolesen, eta gogoratzen dut hor bi irugun harinau partidu baino harinau hasi ziren kudeatzen giroa. Argentina egon zen konzentratuta Trigorian, Erromatik kanpo dakon Romak dakon instalazioetan. Eta goiz baten agertu zen Argentinako bandera apurtuta. Eta, bueno, esan gauza bat, Bilardok egin zuen prentxaurreko bat, incendiario. Eta Maradona izan mugitzen, bera Napolen zegoen, bera bazekien Italiako soziologia, bazekien Italiako iparraldea eta hegoaldea zelako ezberdintasunak dauden, eta beraz zen hori esplotatzen, Napolesen jokatu zen partida. Zeo zer lortu zuen, ez asko, zeo zer lortu zuen giroa nahaztatzea. Norek apurtu zuen bandera? Ni gogoratzen dute prentzaurrekoan onginela eta notak hartzen eta kazetari argentino batek esan dazten, ze egiten ari zara, apuntatzen. Berak apurtu du. Bai hori. Da gero, Napolesen lortu zuten penaltietan pasatzea, bai finalean ez ziren. Ez dut txistu egin ziotela eta bera etzegoela oso gustora gaina Maradona uste dut. Bai, txistu egin ziren finalean, ni gero telebistan ikusi dute irudiak himnuak entzuten zeudela, da Espainetan irakurtzen da zer dauen esaten, Bai, txistua ziren horregaitik, berak monta zuenatik, gero, Italiako jenteak beran kontra jarri zen. 94ko mundiala pixka bat datuetan begiratu eta askorentzat, eta datuek uste pixka bat hori erakutsi dutela, edo erakuts dezaketela, pixka bat defensiboa, ez? 2.21 gol partidako, ez dira golasko... Modan jarri zan orduen, ja aurrera bat izan modan paratzen, Eurokopan hasi zan, aurrelari bategaz bakarri jokatzen, hasi ziren talde guztiak. Lau defentsa, bost erdilari, bandetatik sartzen ziren, punta-puntan bapakarri. Orduan, klaro, holan plantaten badezu partiduek, normalean gertatzen da. 2.21 gol partidako, ez dira asko egiari zor. 2 gol badira, bat eta bat izan daiteke, edo 2 eta huts, baina, pixka bat beste batzuekin alderatuta. Esan bat ere, mundial espektakulara esan. Okin zuen bere emozioa, bere historiak, adibidez ni gogoratzen dut golari buruz eskilatzia gertu zen, de repente tipo bat, suplentea zena,
Eta, bueno, han egin zuen bere karrera. Mundialen sartu zuen ez dakit 4 edo 5 gol, eta gehiago izun egin besterik. Fitxaketa on bat egin zuen, bai gero beste esen jakin eskilatxeri buruz beste zer. Bai, esan mundial polita esan. Zurduan Jose Manuel, ja, erretiratuta, futbol profesionaletik? Bai. Zura 27an, erretiratuta. Tenori da, 26, bai. Bai, bueno, demoraldi berroita sei, laroita zazpi, demoraldi horretan. Hori ja beste modura batera bizitzen da edo ez? Bai, bueno, beti hor daukazu sartua, bueno, ni behintzat izin dut kendu, beti osasuna jokatzen ari den demoran, eta oso nerviosea jazten ez digan, bai. Eta gainera gelditzen da, hor galtzen duzunen gehienet ez behintzat, sentimentu bat, ni kulpa izango te dut. Galtzen, Alemania esan dugu txapeldun, 3 txapelketa irabazten zituen 3. selekzioa bihurtu zen, aurrez Italiak eta Brasilek ere irabazita zeukatelako 3. Ondoren Italia beste bat, Alemaniak ere beste bat, Brasilek denera 5. Eta bada beste hito garrantzitsu bat mundial horretan, non Beckenbauer, hautatzaile, gero Deschamps gehituko zen zerrenda horretara, baina Lobo Zagaiorekin batera, Beckenbauer bihurtuko zen 2. pertsona non mundiala irabazten duen hautatzaile eta jokalari bezala. 3 mito esan dezu, Deschamps horren beste, bai Beckenbauer eta Zagalo, beira, no? Ze izen futbolan historia, bai. Amaitzeko, horrela galdera inkomodo bat egin nahi dizuet, aitaren eta amaren artean aukeratzea aipatu ditugu Cruyff, Beckenbauer, baina uste dute galderarik normalena dela Pele eta Maradonaren artean zuei aukeratzeko eskatzea. Maradonaren garaia, hau da, zuen aipatu dugun atal honetan, baina, bueno, beti Maradona Messirekin ere bai, baina egia esan da, ni behintzat Pele ez dut ikusi asko. Irakurri asko egin dut, eta reportaiak edo olako dokumentalak eta bai. Zuek gehiago geratzen zarete adinagatik eta garaiagatik Maradonaren. Maradona, bai, karo. Nik Cruyff ere bai. Cruyff, bai. Niri ikusteko eta gehien gustatzen Cruyff izan dudan. Bere arintasunagatik, bere futbol zelaian mugimendu genioa ere basu. Eta gero beste gauza bat, jokalari bat neurtu behar dezu ez bakarrik, bueno, jokalari bat, olako izar bat, neurtu behar dezu ez bakarrik zelaian egiten duena gaiz, baizik eta ze aportatu duen futbolari, ez? Hori, saskibaloia Michael Jordanekin egiten dena, ez? Hori da, nik uste dut plan hortan Cruyffek aldatu zuela futbola. Maradonak ez. Maradona esan da... Beraz, Cruyff eta Maradonaren artean Cruyffekin biok ere bai? Ni pentsatu Cruyffek influentzi gehiagokin dauela futbolearen historian. Talde barruan, bai. Futbol total hori eta ez bakarrik talde antolatzeko moduan, jokatzeko moduan, baizik eta gero profesionalaren gestioan. Cruyff etorzanin Barcelonara, hasi izan kobratzen, elkarrizketak egiteagatik, hasi izan publizitatea egiten eta kobratzen, eta begiak ikiri zuen profesionalari. Cruyff izan zen, pionero bat, gauza askotan. Maradona esan da, kriston jokalaria. Eta zaten bat ez Maradona edo Messi, igual nintzen zut Maradona. Messi aguantako bazauen, Maradonak aguantazauen zelaiak. Eta gentilirena eta beste batzuena. Bai, eta zelaiak, zelako zelaietan jokatzen zen hor. Maradonak burun zaukan, ez? Ja, hori bai. Bueno, tal honetan, 1974 eta 1980 arteko 5 munduko txapelketak errepasatu ditugu. Agian futbolak inoiz izan duen injustiziarik handiena, Herberetako selekzioak inoiz mundial batez irabazi izana, Cruyffek berak ez irabazi izana. 3 final jokatuta, 3 final jokatuta, hor tarte horretan, Eurokopak irabazita, baina bueno, ez zen posible izan, eta ikusiko dugu aurrerantzean ere, Herberetako selekzioak alako maila noiz bete ematen duen, final bat ere jokatuta dauka, 2010 Espainiaren kontra, baina oraindik ez du irabazi. Juan Carlos Latxaga eta Jose Manuel Etxeberria, eskerrik asko zuen oroitzapenak gurekin partegatzeagatik, zuen memoria astintzeagatik, eta mila esker, bioi. Mila esker. Agur, bai. Mundialak.